Kaixo, oraingoan, prestazio eta subsidio ezberdinen inguruko konsultak sepeko webgunean nola egin ikusiko dugu. Asteko, gure nabigatzailean irubebikoitza.sepe.es elbidea sartuko dugu. Hizkuntza aldatzeko aukera badago, baina pausu batetik aurrera soilik gaztelaniaz egin aldenez, gaztelaniaz egingo dugu prozedura osoa. Prestaciones por desempleo, sacatu, eta segituan, an, consulta tu prestación, aukeran tu kodugu. Orial de anheichi eta bia aukera y Consultar certificados de empresa, soyik clave sistema rekin beguiratu de zakegu, eta empresak sepera, empresa ciurta guiria, viali duen te duen jaquiteko valiodigu. Empresak verak, modu telemático egiten duena. ziurtagiri hori beharrezkoa da langabezi prestazioa eta bestelako subsidioak kobratzeko. Bertan ez badugu ziurtagiria esleituta ikusten, enpresari bidaltzeko esan beharko diogu. Oraingoan, konsulta prestazion aukera azalduko dugu. Konsulta hauek gure mugikorrera bidaliko diguten pin baten bidez egin ditzakegu. Gure nana eta telefono zenbakia emanez baina oraingoan gure klabe permanente identifikazio digitalarekin egingo dugu. Aukera honetan sakatu, pantaiako goiko ezkerreko partean ageri den klabe permanente aukeran sakatu, eta klabe permanente aukeran ageri den botoian sakatuko dugu. Orain, gure nana eta gure klabe sistemako pasaitza sartu eta autentikar sakatuko dugu pantalla honetan gure prestazioaren inguruko kontsultak egin ahal izango ditugu. Asteko, situazioa atalean ikusten duguna gure prestazioaren egoera da. Alta reanudazion en pendiente de dokumentazion denegada bezalako egoerak agertu daitezke. Fecha de inicio atalean, prestazioa lehenengo aldiz eman eta hasi egintzen data agerida. Fecha finalen aldiz, prestazioa noiz arte kobratu al izango dugun, etenik ez badago. Behean, prestazio mota zehazten da. Base reguladora diaria, prestazioa edo subsidioa kobratzeko kopurua zehazten duen oinarria da. Subsidioen kasuan, iprema da oinarria zehazten duen indizea, ministerioak zehaztuta. Subsidioak beti, eguneko oinarriaren euneko larrogeia dira hemen eskuinean ageri den bezala. Horregatik, subsidioa kobratu bitartean, beti kopuru berdina kobratzen da. Langabezi prestazioaren oinarria aldiz, lan egindako azken sei kotizatutakoaren arabera kalkulatzen da. Prestazioaren lehenengo sei oinarriaren euneko irurogeita marra kobratzen da. Maksimo baterarte. Maksimoa gainditzen bada, bakarrik maksimoa kobratuko da eta seigarren hilabetetik aurrera, oinarriaren euneko berrogeita marra kobratuko da, prestazioaren jaitsiera bat dakarrena. Kontutan hartu behar da, prestazioak eta subsidioak hilabete guztiek hogeita amarregun izango balituzte bezala kobratzen direla. Diaz atalean, lan egiteagatik kotizatutako egunak islatuko dira. Prestazioak kobratzeko, gutxienez urtebete kotizatu behar da, eta kotizatutako urte bakoitzeko, lau hilabeteko prestazioa kobratu dezakegu. Diaz ederetxo aitortutako egunak dira, eta diaz konsumidoz momentur arte kobratutako egunak dira. Berrogeita amabi urte baino gehiago izateagatik kobratzen den prestazioan, aitortutako egunak jubilazio arte geratzen diren egunak dira. Seme alaba kopurua, soilik kontutan hartzen da langabezi prestazioa kobratzerako orduan. Prestazioaren egoeran baja agertuz gero, behean bajaren data eta zergaitia islatuko dira. Prestazioaren agorpena edo laneratzeagatik, beste batengatik edo propioa esaterako. Fetxa de reanudazion atalak soilik agertuko da prestazio bateten eta berriro kobratzen hasten denean. Behean zergaitia zehaztuz. Urrengo atalean, reziboz denominazen, kobratu beharreko kopuruan aldaketak eman eta zalantzarik baldin baditugu Uste dugunarekin batez badator, ziurtagiria kontsultatu ditzakegu. Kasu honetan, ilabete osoa ez dugula kobratu ikusten dugu, bakarrik zati bat. Ilabete horren batean etzelako onartu, amarrean baizik eta proportzionala kobratzen da. Bigarren ziurtagirian aldiz, ilabete osoa kobratu dugula ikusten dugu. Datos personales atalean gure datuak berrikusi ditzakegu baten bat aldatzea beharrezkoa bada. Solizitu atalean, egindako azkeneko eskaera kontsultatu dezakegu, dagokion egoerarekin. Denegazion esatalean jasotako ezestapenak esleituko dira, jaso izan ezkero, eta horretan sakatuz zergaitia ikusiko dugu. Azkenik, prozeduraren bat zintzilik izango bagenu, estado tramitez atalean esleituta ikusiko genuke. Horrela nahi izan ezkero, salir sakatuz saioa amaitua izango dugu. Eskerrik asko eta hurren arte.